Bilboan ostatiko bada, 35.000 metro hartuko dauzenak, hegazkin espaino 3 bider altu hau jongo dana, eta gero, segurtasunezko parakaidas bat duko, Herbasen jaitxiera hori lehun hau izen behiten. Ez dakigu bardin edan, seguru nahu ezek, kolorie falta di horrek logon bizen mobitzen, baina gauza bat seguru batken segurtasun esan. Eta segurtasun hori bermatzeko modu bakarra, hemen dekogun proiektu da. Hemendik aurrera holan botako dugu Herbas, ideiaren gaitezan. Zongo urterik urtera gauza txiki batzuk moldatzen, baina bueno, ideia izaitezan, hemendik aurrera Herbasen agurre, oinarri honetatik ingo dula. Beti, azkenengo egun honetan, herriko pertsona edo eragile batzuk gonbidatu izen duguz, haurek Herbas botateko. Aurten, zelan ez, eta haineko esportzue eta gero, Santrokaz jai batzordieri eskatutzau haurek izen daitezela Herbas botako dabenak, baina haurek gauzat eskatuzkue. Herrixeri mezu bat zabaltzi gure dotzau. Etor daitezela bada, jai batzordeko kidi. Zer gertatzen ari da gure herrian? Nondik datoz eta nora doaz gure jaiak? Jai batzordeak, 1998an sortu ziren Abadiñan. Auzo ezberdinetako jaiak antolatzeko asmoz. Dirua lortzeko, enpresa edo herriko taberna edo dendakan laguntza eskatzen zuten. Eta lonjetan, guk egun, zordian bezala, lan eginez, dirua lortzen zuten. Orain hemen gauden asko eta asko, 15-16 urterekin hasi ginen herriari zerbait eskaintzen. Bolondrez modura, gure denbora eta gogoa eskainiz, herrigintzan murgilduta. Gazte mugimenduan, gaztetxean, dantza taldean, kirol elkarteetan, auzo elkarteetan, eta nola ez, jai batzordean. Urteak pasa dira, eta gure energia, gure ilusioa eta gure lana, badirudi ez direla beti behar bezala transmititu ondorengo belaunaldiei. Badirudi herrigintza ez dela erakargarria. Eta kezkagarriena da, jada, utxune hori nabarmen sentitzen hasi garela. Gaur egun, jai batzordeko bataz besteko adina 40 urtekoa da, bai, 40 urte. Eta errealitate honek ezin du luzaroan jarraitu, ez da jasangarria. Elkarteak desagertzen ari dira. Muntxarat auzo elkartea dagoeneko desagertu da. Santrokaz jai batzordea bera ere kolokan dago. Eta horrela jarraituz gero, hurrengoak beste batzuk izango dira. Elkarteak desagertzen badira, herriak bihotza galtzen du. Jaiak ez dira soilik musika eta txorra. Jaiak, komunitatea dira, elkarlana, identitatea. Gaur Herbas hotzarekin agurtzen ditugu Santrokaz jaiak. Baina ez genuke nahi, jai batzordearen amaieraren iragarpena izatea. Baizik eta esnatzeko dei bat, gure jaiak mantentzeko abisu bat. Sos bat, iratzartze hori bat. Herria zu zara. Herriak zure ideiak, zure eskuak, zure indarra eta zure gogoa behar ditu. Berdin dio nerabe, gazte edo ezain gazte zaren. Berdin dio lehen parte hartu duzune edo inoiz ez. Herriak zu behar zaitu orain. Herria ez da berez bizini mantentzen. Herria zaindu egin behar da. Elikatu, partekatu, herrian parte hartu behar da. Eta horretarako behar dugu auzolana, behar dugu elkar zaintzeko kultura, behar dugu lekukoa hartu nahi duen belaunaldi berria. Ez gaitezen kexara mugatu, ez dezagun utzi beste batek egingo du pentsamenduak irensten. Honek ez du zertan azkena izan, baina hala izan liteke ekiteko prest ez bagaude. Beraz, az gaitezen berri sinisten gure herrian, gure jendean, gure gaitasunean, eta etor zaitez gure gana. Udazken honetan batu jai batzordera, parte hartu zure auzoko elkartean, proposatu ekimen berriak, eta batez ere izan parte aktibo. Ez dezagun herria hil, ekin diezaiogun bizitzari, jaiak herritik eta herriarentzat direlako. Gora Santrokazak! Gora Abadiño! Euskaraz
herritik eta herriarentzat.